Kaixo, kaixo, nere supertxiki eta superfamilia zer modu zaudete itziar naiz aurrementore psikopedagogoa, reiki eta heziketa fisikoko irakaslea. Ezagutzen dezute Kaizen teknika japoniarra? Badakizute zertan datzan? Begira. Bizitzan aldaketa txikitsuak egitea beti egoera hoberantz. Bai? Klaro, aldaketak izan daitezke okerrera edo hobera, orduan, zentratu berzea, zure bizitzan, hobetu nahi dituzun eremuetan. Eta amaigabeko lana eginez, erabaki onak hartu zuretzako demagun nahi dezula hobetu, harreman onak edukitzen. Beharko duzu pixkanaka detektatu zeintzu diren harreman toksikoenak eta aldendu pixkanaka horietatik eta zure tokian jarri denok errespetatuko zaituztela. Eta pausos pauso eremu guztietara eraman.